honetara etorri zareten guztioi, baita streaming bidez ikusten gaituzuen guztioi ere. Ongi etorri eztabaidak literaturarekin 21. mendean ziklora. Bertsolaritza eta idazleak gaiaren inguruan eztabaidatuko dugu gaur, hortaz, bertsolaritzak euskal literaturan duen eraginaz mintzatuko gara, literaturak bertsoak sortzeko garaian duen balioaz, eta bi ekintza komunikatibo horien artean hartzaileen garrantziaz besteak beste. Eta bertsolaritza eta idazleak gaiari heltzeko, eskarmentu handiko bi bertsolari eta idazle ditugu gurekin, Onintza Enbeita eta Jon Maia. Ez dute aurkezpenarik behar, baina hala ere zertzelada batzuk esango ditut. Bertsolaritzan ibilbide oparoa egin duzue biok, Onintza Bizkaiko bertsolari txapelketa irabazi zuen 2018an, txapel hori lortu duen lehen emakumezkoa da bera, musikarra, bertsolaritzarekin lotura estua duen familia batean hazia, eta zeuk argitaratu duzun lehen liburua honetan, hauxe da, diozun bezala, ikasketaz kazetaria, pasioz bertsolaria eta ideologiaz baserritarra, berria egunkariko zutabegilea ere badabera. Jon Maia berriz, Euskal Filologian lizentziaduna zara, urretxuarra, bertsolaria, Euskal Herriko txapelketa nagusiaren finalean 4 aldiz parte hartutakoa, idazlea, itzultzailea, idoigilea, komunikabidetan aritutakoa, hainbat ikusentzunezkotan baita ere, eta musikari dagokionez letragile izan zara, hainbat euskal talde eta kantari ez ezagunentzat barkatu egin dituzu letrak, eta nola ez, Karidade Benta taldearen sortzaile, kantari eta letragilea baita ere, eta aurten, edo duela oso gutxi behintzat, plazaratu duzu kantu bat gara disko liburu hau. Ongi etorri beraz Onintza eta Jon, eta lehendabiziko galdera egin nahi diedana, da gure gaia bertsolaritza eta idazleak izanik lehenik eta behin, bersotan nola hasi zineten galdetu nahi dizuet, eta horrekin lotuta zer bultzatu zintuzten horretara nahi duzuen hasi. Arratsaldeon, nik uste dut justo Jon eta Bion historia oinarri edo origen horretan dela justo auzo adibide polit bi zelan iritsi daiteken bertsolaritzara edo euskal kultura norbere bizibide eta pasio zelan bihurtu leiken, ez? Nire kasuan nik bertsolaritza etxean jaso nuen, familiz aitona bertsolaria zen, gurekin bizi zen, osabak ere bertsolariak ziren, baina, aikite gurekin bizi zen, umea ginela, eta niretzako jolas bat izan zen umetan, eta urteekin bai konstiente izan naiz, niri herrimatzen erakutsi zidan gizon hori, Bizkaiko txapelduna izan zela gerra osteko lehenengo txapelketetan, eta indarra handia jarri zuela bertsolaritza berreskuratzeko urte zailaietan, eta guzti hori baina nik umetan ez nuen hori ikusten, ez niretzako Valentin Enbeita zen Atxite Valentin, eta herrimatzen erakutsi zidan edo irakatzi zidan gizona izan zen. Nik hor jaso nuen bertsolaritza, jolas bat izan zen niretzat, eta gero nera bezaroan Jon Lopategiri esker Bizkaian talde handi bat osatu genuen, antzerako adina geneukan gazte asko hasi ginen bertsotan, eta magia horrek harrapatu ninduen, ez? Norberak pentsatzen dituen gauzak esateko aukera hori, errimatzeko aukera hori, metrika baten sartzeko erronka hori, azkenean sartzen joan nintzen mundu horretan. Bueno, ni bertsotan hasi nintzen, sekula bertso saio bat entzun gabe nire bizitza osoan. Ez neukan inolako tradiziorik, etxetik eta bestela ere ez. Orduan, Euskal Herriko gazteek ez zuten bertsolaria izan nahi. Ez zegoen telebistako programarik, ez zen referentzi bat. Rock kulturatik netorren, Euskal Telebistako Marrazki Bizidunak, Martin Garzeta, gero Kortatu, Ertzaina, La Polla, Barrikada, Zikatriz, bertsolaritza zarren gauza bazen, eta
transmisioa oso familiarra. Baina, suertea izan genuen Zumaiako ikastolan izan zela lehenengoa Euskal Herrian bertsolaritza ematen, irakaskuntza arautuan, eta astean behin ematen genuen da izugarri gustatzen zitzaizkidan bertso zaharrak, bertsolari horien abenturak, Etxaun, Xenpelar, Iparragirre, Otaño, Udarregi, Peio Errota, Txirrita, eta hori edanak. Eta asko gustatzen zitzaidan baita ere idaztea. 10 urtekin saiatu nintzen ere lehen novela idazten. Mundu bat imaginatzen, mapak eta gauzak eta. Eta orduan bertsotan aurkitu nuen formato bat, nire gauzak adierazteko. Bertsoaren bidez. Eta hola hasi nintzen nik esaten dut Berria jaio ginen liburuan, kontatzen dut pixka bat nire harremana hizkuntzarekin eta bertsoarekin, eta esaten dugu gerala bertsolari in vitroak. Beste batzuk igual etxetik jaso dute, esan ezagun amaren tititik, ez da, transmisio naturalean edo, eta gu laborategiko bertsolariak izan gera asko, bertso eskolei esker, ni bezalako Estremeña eta Zamoranoen seme bat, iritsi ziteken bertsolaritzara. Nintzen, noiz? Hasi zinen idazten. Idatzi, nik esango nuke beti idatzi dudala, ez? Uste dute erromantikoa dela esatea, baina baditut nik kuadernoak eta kuadernoak inoiz argitaratuko ez dituzken gauzaz beteta, baina birziklatzera botatzeak ere pena ematen dit. Nik beti esaten dut kazetaritza ikasi nuela ez neukalako ausardirik edo bestela ez dintzelako inoiz ausartuko idazten nuen ezer publikatzera, eta orduan kazetaritza ikasten hasi nintzenan argi neukan kazetaritza idatzia nahiko nukeela edo kazetaritza idatzian lan egin nahiko nukeela. Orduan idaztea beti gustatu zait eta idatzi beti egin dut. Gero egia da kazetaritzari esker hartu dudala serio idaztearena eta Berrian iritzi artikuluak publikatzen hasi nintzenean, lehenengo aldiz 2011an uste dut izan zela, hor jendearen feedback hori ez, batzutan beti behar dugu besteen onarpena, ez? Norbaitek esatea ondo egiten duzu, sinesteko benetan egiten duzun horrek merezi duela, edo kontatzen duzun hori interesantea dela besteentzat. Horri hilabete batzuk egin dituen egunero idazten, gero politikan egin nuen sartu irten bategaitik utzi nuen orduan egunero idazte hori, eta nik uste dut hor hasi nintzela serio hartzen edo sinesten, gai nintzela buruan ituen gauzak edo nire iritzia edo sentimenduak edo momentuan tokatzen dena ondo plasmatzeko horri zuri baten. Nik uste dut hor Berriak erregalu bat egin zidala, egunero idazteko aukera horretan, eta gainera ordurako bai Berrian bertan edo Argian beste komunikabide batzutan ibilitan nengoen, eta orduan arau asko irakatsi zizkidaten idazteko, eta arauak ikastea ondo dago, gero errezagoa da salbuespenak aplikatzea, eta orduan asko ere seguruago idazten dut gaur egun. Eta nik uste dut serio hartu nuela orduan, edo nire buruari serio planteatu niola hau nahiko ondo ateratzen zaizu, hori 2011 inguru horretan, Berrian egunero idazten hasi nintzenean. Idazletzat jotzen duzu zure burua? Oraindik ez. Oraindik ez, eta errez esaten dut kazetaria naizela, eta urteak daramatzat eguneroko kazetaritzan lanik egin gabe. Eta oraindik esaten dut ez, kazetaria banaiz galdetzen badidate, baiet esaten dut. Idazlea banaiz galdetzen badidate, oraindik ez dut esaten, oraindik ez dut onartzen. Behintzatola nahoz goran eta oraindik ez dut esaten, eta liburu bat hor dago, beste bat bidean dago, Atletik Fundazioarekin argitaratzekoa da beste gazteentzako liburu bat orain maiatz inguruan ja argitaratzekotan dago. Gogoaren indarra. Gaur esan didate, Atletiken. Bai, Gogoaren indarra dauka izena, novela bat da, gazteentzako 12-16 urte tarterako idatzita dago, eta oraindik kostatzen zaidan gauza bada. Eta hala ere, adibidez, novela hori idazteko
erronka hartu nuenean, bueno, posetik aparte eta ilusiotik aparte, hor sartu ditudan ordu guztiak niretzat, izan dira munduari ihes egiteko orduak, gogo handiz egiten dudan gauza bat da, gustora idatzi berri idatzi kendu ipini, eta bueno, hala ere kostatzen da, onartzea hori egiten ari zarenen, beste idazlek egiten dutena egiten ari zarela. Zeure kasuan, Jon? Bueno, nik uste bertsoak izan zirela idatzi nituen lehen gauzak, lehen piezak edo. Nire lehenengo bertsoa gogoratzen dutena, 11 urtekin, Euskadin badutela jendea preso hartu. Horrela hasten zen. 11 urte izango nituen. Eta hurrengo asterako bertso bat egiteko eskatze zigun, Juanito Dorronsoro gure irakasleak, bertso irakasleak, eta liburuska bat oparitzen zizuten. Bertso honen ari edo. Eta niretzat hori zen, motivazioa eta ilusioa liburuska, bertso liburuska bat. Bertsolari zar baten biografia igual, eta nik horiek irentsi egiten ditun. Liburutxo, auspoako liburu txiki horiek guztiak. Gero esan ditudan nire Tolkien izateko gogoak, mundu berriak asmatzea eta 11 urtekin eta hola baita. Eta gero ni ere kazetari hasi nintzen, ez nintzen kazetari, baina eginen hasi nintzen zutabeak idazten, astero. Urte batzutan idatzi nituen, astero iritzi zutabeak. Gero Mugalari literatur suplementoan hasi nintzen. Nire lehenengo entrevista egin nion Andu Lertxundiri, Euskadi Saria irabazi zuenean Autopeterekin. Kaka eginda, nintzen entrevistara. Eta gero idatzi dit, novela Rio Mundo, novela idatzi nuen, nire familiaren historia novelatua, esango nuke. Hori izan zen nire lehenengo lana handia, tamainaz, 100 foliotik gorako lan bat, inoiz ez nuen egin bizitzan. Gogoratzen naiz, zema kostatzen zitzaidan koherentzia mantentzea historia barruan, tonoa mantentzea, ez joatea beste estilo batera nire idazkera, eta zenbat aldatu zitzaidan pertzepzioa idazleekiko lan hori egin eta gero. Askoz gehiago errespetatzen dut nik lan hori egin nuenetik idazlearen ofizioa, ze konturatzen nahi zenbat lan dagoen liburu baten atzean. Eta ni personalki olako lan handi bat egiteko motivazio handia behar dut. Ezin dut idatzi gustoz, edo ezin dut idatzi literatura egitearren. Behar dut pentsatzea, edo nik egiten dut, edo ez du inork egingo. Edo hau esan beharra dago, o hau egin beharra dago. Eta horrela idatzi ditut nire liburu guztiak, ze nahiko alperra naiz bestela. Plazerrez olako lanak hartzeko eta motivazioa behar izaten dut idazteko. Nola bizi duzu, literatura eta bertsolaritzaren arteko harremana? Niretzat bi gauza aparte bezala dira. Bertsolaritza literatura da. Hori esan beharra dago, ez da bertsolaritzaren definizioa, ahozko literatura, improvisatua, kantatua, ez da, normalean, ahozko bertsolaritza bintzat, idatzia ere badago, bertso paperak, ez da, baina bertsolaritza literatura da, eta literaturari zarrena, aintzinakoena. Idazten hasi baino askoz lehenago hasi zen gizakia kontakizunak esaten, adierazten, hitzez, ez da. Hori baieztapen polemikoa izan da, ez da? Izan duzu nau? Historikoki egon dira gauza, gogoratzen dut Basarri eta Arestiren arteko eztabaida famatu bat, bertsolaria poeta dira, poeta bertsolaria ez dira, badira, iraganeko gauzak ez da, baina niri oso bitxia egiten zait, 21. mendeko Europa Occidentalean, 2022. Urtean, Europako herrialde batean, gurea bezalakoa, ez da? Oso industrializatua, oso merkantilizatua, oso
ahozko literaturak daukan arrakasta. Ez dut uste gertatzen denik beste inon. Ez dut uste Alemanian ahozko literaturak arrakasta hau duenik, edo Frantzian, Italian, Inglaterran, inon ez. Pasioa egotea ahozko literaturagatik. Jendeak errimei buruz hitz egitea, parkean, paseatzen, bertsoi buruz hitz egitea, arrandegi batean, tailerrean hitz egitea... Bueno, hori txapelketan makarri gertatzen. Bai, txapelketan gertatzen dena, ez da? Harrigarria da, ez da? Nola laiken jende arrunta, nahet esan arrunta, gu bezalako ez estudiosoak edo ez literatura adituak edo, baizik jende normala, hitz egitea rima kalidadeari buruz, metrikari buruz, 80 urteko personak, 14 urtekoak, bitxia egite zaite ahozko literaturak Euskal Herrian lortu duen bigentzia eta historiatik ona ari luze hortan nola iritsi den hain indartsu 21. mendera. Ni ados nago horretan, bertsolaritza literatura da. Edo nik horrela ulertzen dut behintzat, ez? Beste gauza bada, zelan gustatzen zaigun esatea, ez da, musikari batek letra onak dituenean, eta esaten dugu, poema liburu bat argitaratu beharko luke, baina zertarako argitaratuko du poema liburu bat, ez? Kantu horiek izan daitezke poesia errezitatuko bagenitu, ez? Batzutan, nun ikusi behar ditugun gauzak, liburu baten, edo ez dakit nun, ez? Literatura direla ulertzeko, baina nik bertsolaritza ahozko literatura da, edo nik horrela ulertzen dutera bat, eta gainera izango da, modurik prekarioenean sortzen den literatura, irakurlea izango litzateken entzulea momentuan bertan aurrean daukazu, denbora gutxi daukazu, eta baldintza, inguruko baldintzak ez dira konzentratzeko egokienak batzutan, ez? Orduan, zentzu horretan, sortze prozesu prekarioena, edo, zelan baita esatearren daukan ahozko literatura da, eta bere gauza ederrak ditu, eta bere gauza esain ederrak literatura, edo zein literaturaren moduan. Dena den nire kasuan, eta niri tokatu zaizkidan lanetan, eguneroko artikuluetan eta balio izan dit ahoz egiten dudanak idatzizkorako. Berriako eguneroko artikuluak pildoratxo batzuk dira, motxak dira, laburrak, 1200 karaktere inguru da orduan, nik gauza luzeak idatzi beharretu danean, beste aldizkari batzuetarako edo bestelako enkarguetarako ez dut horlakorik egiten, baina berrian egunero idazten dudanean, nola amaituko dudanez badakit ez naiz hasten. Eta hori da, bertsolariok bertzotan egiten duguna, lehenengo amaiera pentsatu, azkenengo ideia argi izan, eta hain laburra da, hain pildora txikia da berriako hori, bertso bat izango balitz bezala hartzen dut askotan ez, eta behar dut azkenengo ideia edo nola amaituko dudan argi izan, ze bestela iruditzen zait hasiko naizela, eta amaieraren bila gehiegi luzatuko naizela, edo ez dudala ondo borobilduko, eta eskatzen dit ideia simple eta borobil bat egitea. Eta behin, Durangoko azokako egunak ziren, duela 2019 edo izango zen, eta Durangon garagardo bat hartzen nengoela gizon bat etorri zen, ez? Eta esan zidan, beita irakurtzen zaitu egunero berrian, eta zer, eta gustora, eta berak esan zidan, bueno, eta pentsatu nuen, ez zaio gustatzen, baina, galdetzearren, ez? Egiaren bila da bienak aurkitu egiten du. Eta esan zidan, bueno, ez da goi mailako literatura. Eta esan nien, ezke hori ez da nik egin nahi dudana, ez? 1200 karakteretan. Gero eztabaidatuko nuke berarekin eta edonorekin zer den goi mailako literatura, ez? Edo zer hartzen dugun goi mailako literaturatzat, edo zenbat figura literario ulertezin eduki behar dituen testo batek goi mailako literatura izateko. Baina hori ez eztabaida bada, eta nik onartzen diot gizon horri kritika, eta zer egingo diogu, ez? Beste estilo bat gustatuko zaio, eta ez da zer gertatzen zorionez gaur egun estilo guztietarako dago. Baina egia da, kosta egiten dela pentsatzea periodiko baten literatura aurkitu dezakezunik. Baina askotan bertsolarioi gertatzen zaigu, ahozkotik oso hurbil dagoen idazkera bat darabilgula, eta horrek batzutan berezi egiten du idazten dugun hori. Ez da hobea eta ez da txarragoa, baina
adibidez egunotan hain aita santuak hain modan jarriko digun minan liburuan, ahozko kontakizun bat oso ondo ekarrita dago idatzira, eta uste dut ez dela kasualitatea hori ere bertsolari batek egin izana, ez? Azkenean guretzat ahozko hizkuntza oso presente dago eta oso menperatuta daukagu, edo gure lan tresna hori da. Eta batzutan sinpletasun eta soiltasun horretan idazten dugu, edo nire idazteko modu horretan ikusten dut hori, eta beste bertsolari batzu ere ikusten dizuet edo ikusten diet, ez? Soiltasun hori, gauzak kontatu, idatzi baino gehiago kontatu egiten ditugula baita idatzi ari garenean ere. Esan izan da, bertsolaritza zenbait bertso historiko, ez da? Bapatean botatakoak eta non dauka bertso horrek balore literarioa, ez da? Hain simplea, hain ez dauka ezer berezirik, zergaitik dauka arrakasta hori, zergaitik iraundu bertso horrek jendearen memorian, hainbeste denboran, 60 urte, 80 urte, 100 urte, zergaitik hartzen dezu testua, eta testu bezala ez dauka zer. Ez da Baxarriren agur famoso bat, eta usoa, eta ez dakit zer, zergaitik da famosoa bertso hau, ez da? Ez que ezin dugu juzgatu bertsolaritza literatura idatziaren parametrotatik. Bertsolaritzak baldintza batzuk ditu literatura idatziak ez dituenak. Bertsolaritzak dauka kontestu historiko bat sortzen duzunean, azteko konsumitzen ari denaren aurrean sortzen duzu, ez zure etxeko logelan. Eta gero handik urte tardira norbaitek irakurtzen du. Ez, zu ari zera sortzen, ja aurrean, performance bada, ez da? Eta aparte kontestu historikoa, esan desun, orain pandemia, ez da? Kontestu historikoa horrek eragiten du, zure obran, literatura idatzian ere bai. Baina gero kontestu lokala edo momentukoa sortzen ari zaren kontestoa, esaterako Bidebarri eta liburutegian nik orain asmatu dezakedan bertso bat, baldintzatua dago, hemen dagoen dekoratuagatik, hemen dagoen publikoagatik, hemen dagoen eta gaurko eguraldiagatik, eta gaurko temperaturagatik, ez da? Eta baldintza horiek kontutan hartu gabe ezin da juzgatu bertsoa. Bertso hori kondizionatua dago testu inguruagatik. Hori izan da, Jose Gartziak egin zuen tesi handia, ekarri zuen bertsoari begiratzeko modu aldaketa berria. Ez juzgatu bertsoa testu ingurua gabe. Bertsoa juzgatu behar dezu momentu hortako testu inguruaren baitan. Ez gero testu bezala. Horregatik, horregon dira eztabaida historikoak pixka bat, ze balore dauka bertsolaritzak, ez da, Aipatu duzunarekin lotuta, bertsoaren ezaugarrietako bat bapatekotasuna da, eta baita ere kasu horretan galdetu nahi dizuet, ea idaztekoan, zure kasuan bezala Izurritea liburua edo kantu bat gara, poesia eta musika uztartu dituzu bertan, sortzerakoan, belarrirako sortzen duzue, desberdina izanik bersotarako edo bapatekotasun horretan behar da biziagoa delako, eta literaturan ere hori kontutan hartzen duzue, musikaltasun batekin idazten duzue? Nik esango nizuke, lehenik eta behin sortzen dugula aldeguna. Zera, momentuan lortzen duzuna. Nahi dezunaren eta gaizeranaren artean sortzen duzu. Zezu nahi dezu, baina gero bapatean ari zera eta ez daizu etorri hitz bat, ez dezu esan nahi zenuen bezala esaldia, ez daukazu 7 egun esaldi bat idazteko. Edo idazten dezu testo bat, reposatzen uzten dezu, oherazoaz, eta ia goizean zer moduz ikusten dezun. Ez. Egiten dezu aldezuna momentuan. Eta hori ja ezin da ikutu, hori da lehenik eta behin. Eta gero, baldintza oso garrantzitsua dago. Eta da, entzuleak ere ezin duela bi aldiz entzun. Entzuleak ere
jasotzen du, eta zu badakizu behin entzuten duela. Eta beraz, egin ditzazkezu birgeriak gai baldin bazera, momentu hortan, o filigranak edo nahi duzuna, baina zu nahi duzu entzuleak ulertzea, eta ez ulertzea bakarrik, sentitzea, eta apreziatzea momentu horretan. Ez dago bigarren aukerarik. Bertsoa entzuteko sortzen da. Ez irakurtzeko. Hori diferentzi izugarria da, ez da, literatura idatzerekin. Bai sortze aldetik eta bai hartzailearen aldetik. Entzuteko da, eta momentuan entzuteko, behin entzuteko. Eta orduan ziurtatu behar duzu, ulertu egingo dela, inkluso sentitu egingo dela, eta hori diferentziei oso handia da, nire ustez. Bai, bada, eta edozein gauza egiten duzunean, idatzitako bertsoak eskatzen dizkizutenean ere, azkenean beti iruditzen zaizkizu askoz txarragoak, naiz eta zureak izan, badakizulako hor geldituko direla, eta ematen dizkizu bueltak eta bueltak eta bueltak, eta esaten duzu, esan da posible gero 20 segundotan bertso bat botatzea, baina bapatekoa da, eta kontestu horretan botatzen duzu, eta nahi duzu, momentu horretan zuk alduzunik eta onena izatea, baina badakizu hori, behin entzuteko gauza badela, ez dela hor geldituko aurrera begira. Hala ere egia da, hain, ez dakite ze hitz erabili, baina hain trilatuta daukagunean ahozko hizkuntza, ze hori da astebururo, ez dakit gure bizitzaren parte da, astebururo kantatzen dugu, astean zehar ere hori gure buruan dago, hitzak ikasi, erabili, hitz jokoak egin orduan, ahozko hizkuntza hori, bapateko komunikazio hori hain trilatuta daukasunean, nahi gabe ere, nik uste dut batzutan, idazteko moduan eta agertzen dela. Eta igual prosan idazten duzunean, estilo bat da edo zailagoa da antzematea, baina askotan, hitzak, kantu baterako hitzak eskatzen badizkizute, edo testu labur bat nahi gabe errimatzen duzu, edo egia da, batzutan musikalidade konkretu badaukazula, edo hitz-joko batzuk erabiltzen dituzula, eta azkenean, bigarren aldiz irakurtzeko aukerak batzutan eramaten zaitu horiek entzera, ez da dila nabaritu hain bertso estiloan edo egin dudanik edo ez, baina egia da oso barneratuta daukagula ahozkoa bere magia horretan Jonek oso ondo esan duen moduan, ez? Bapatean, eta bertsoa sortzen duzun momentu horretan, zuk dakizkizun errimak, metrika eta doinuak bezain garrantzitsua da momentu horretan hor gertatzen ari dena, eta igual hor gertatzen ari dena gauza fribolo bat da, ez? Baskari bat da, eta norbait aulkitik erori da, ez da gertatu behar, ez dakit, poeta baten balkoian bezala enarak etorri direla, edo ez da olako gauza poetik hori gertatu behar, ez? Guri bertzoa bere soiltasunean eta bere egunerokotasunean askotan oso simplea da edo oso soila da, ez? Baina gero egia da egunerokotasun edo txikitasun horretan aritzeak eramaten zaituela bapateko komunikazio hori oso ondo landuta izatera edo guk bilatzen dugu momentuko erantzuna. Guretzako bertso saio batean ez ikustea publikoaren aldetik inongo erreakziorik sufrimendu bat da. Momentu oro ari zara pentsatzen ez nago asmatzen eta bide berrien bila jotzen duzu orduan, zuk bapateko komunikazio hori bilatzen duzu eta horretara hain eginda egonda, nik esango nuke idazten dugunean ere badaukala gure idazteko moduak bapatekotik edo ahozkotik asko, naiz eta idazten ari garen. Edo naiz eta gure etxean buruan mila buelta emandako gauzak esaten ari garen. Badaukagula gauzak soiltzeko eta bapateko erantzun horren joera hori badaukagula. Ni Riomundo Durangoko azokan saltzen egon nintzenean, sinatzen eta hori, izugarrizko bertigoa ematen zidan, ze asko saldu zen, 3.000 liburu saldu ziren 4 egunetan. Eta ikusten duen jendea, ilarak, erosi eta erosi, ordaintzen zuten 15 euro, eramate zuten liburua, eta ni, ai ama,
Que desastre. Eta mierda balin bada. Osea, Hondamendia. angustia ban eukan egunero azokatik etxera juten nintzanean, hau da holokausto bat, hekatonbe bat, osea. Eta ez bazaio jendari gustatzen, eta ez eukitzea reazio berehalako hori, bertxotan daukaguna txaloetan, ze karo, gurea ere esageratua da, bertso guztieri jotze zaio txalo, automatismoz. Eta, baina gu ja badakigu noiz den txalo bat, benetan, gogoakin edo ez da, gu gor baditugu ja gure percepzioa oso zorroztua daukagu. Baina diferentzi hori nabarituen nuen lehen aldia, novela horrekin, jendeak eramatezun liburua eta ezin jakin auskalo noiz arte, gustatu zitzaien edo ez da gaina ez nuen jakingo, ze. Gero nola esaten dizute, gustatu zaite, zure etxeko balkoira etortzea txalo jotzera, ez da? Horrek emate zidan bertigo bat eta angustia punto bat egia esan, gogoratzen dut. Orain horrelakorik ez zaizu gertatzen. Bueno, lan literarioan. oraindik ere bertigo handia ematen dit zerbait betirako ustea, idatzita. Bai, honekin etzai gertatu zen lehendik kantu formatuan bat zeuden, ez da? Hitz horiek. Baina aurreko ensaioan berria jaio ginenen gauza asko esaten dituen, nire barruko gauza asko, beste batzuei buruzkoak ere bai, bertsolaritzaren kronika bat, identitate gatazka, hori dena, ez da? Eta, azkenengo astean, akoratzen naiz, esaten niola Andoni Gainari, gogo bat esateko, ez bialtzeko imprentara, ze necesidade daukat, ziste dirurik irabaziko, ze necesidade daukat, hau esponitzeko, ez da, nire burua horrela. Eta zure aldetik honintza nolakoa izan da autoedizioa, zure esperientzia autoedizioan? Nik aiukiut bertigo hori, idazten duzuna hor gelditzen da, igual impostorearen sindrome hori beti, ez? Kontatuko duzuna ez dela izango hain interesgarria, eta gainera gero, edizio akatz bategatik, liburu akatz batzuekin argitaratu da, orduan ja hori biderkatu egin zait, ez da? Baneukan impostorearen, ez dakit sindrome hori edo, hemen nire ez dakit, azkenengo urte bietako errepaso bat argitaratu dut, baina nor naiz ni, edo nori interesatuko zaio nik esateko daukadana, ez? Bertsolari moduan, pertsona moduan, azkenengo 2 urteetan pasatu dugun, ez dakit tristura emozionala hau, eta arauekiko men egiteko joera hau, eta gero gure euskal kultura nola ikusi dugun oso auskorra zela dena, ez da, pentsatzen genuen andamiaje handi bat eraiki dugula, eta ez da horrela izan, ez? Urte bizentzu horretan gogorrak izan dira, pentsatzen nuen hori interesatuko zaio, nik honetaz esateko daukadana, eta nor naiz ni, gauza hauek esateko, ez? Ze autoridade moral daukat nik zenbait gauza esateko. Orduan, azkenean tristea da, baina behar dugu kanpotik hartutako errekonozimendu bat, eta ondo etorri zitzaidan amaren iritzia, bizitza osoa gerran eta gero amaren iritzia ingarrantzitsua da momentu batzutan, eta gero, hori ez, Ilaski Serranok esan zidan, zula zai, liburu guztik dituzte akatzak eta ez da inbesterako. Eta horrek eman zidan, bake moduko bat, ez? Gaina kolekzionisten zat, horrela. Bai, ez dakitu lan, bake bat eman zidan horrek, baina egia da, gure jarduna hain bapatekoa izateak, zenbat bertso kantatuko genituen bizitzan, infinito umeek zaten duten moduan, hain bapatekoa izateak gure jardun hori, eta ja urteekin ikasten duzu zure buruari akatz batzuk onartzen, ze ezinezkoa da bapatekoan inoiz ez egitea akatzik, beti da imperfektua bapateko hori, ez? Orduan, derrepente, eskaintzen dizute liburu bat publikatzeko aukera, esaten duzu baietz,
Eta idazten duzu, eta nik beti esaten dutez, zabaltzen duzuen maila, eta bidali edo enbiar emon arte, hartzen zaitu bertigo horrek, ez da, zesta bapatekoa. Hor geldituko da. Orduan, asmatu duzuna, asmatu ez duzuna, ondo dagoen dena geldituko da. Horret, orduan, haizeak eramango ez duen sentsazio hori gogorra egiten da. Ofizioaren akats bat dela uste dut nik. Gurea oso, bertsoaritza oso bapateko bizi dugulako. Orduan, bapatekoa, bertso saio bat gaizki ateratzen mazaizu, kotxean volanteari kolpe batzuk, eta hurrengo egunean, beste aldarte batekin zoaz, ez? Baina, idatzita utzi duzuna, idatzita utzi duzu. Gainera, berrian egunero idatzita, normalean feedback ona da, publikoak ez dizu idazten matxakatzeko, baina euki izan ditut feedback ez hainonak ere, eta orduan, beldur horiek banituen liburuarekin. Idazten jartzen zaretenean, hartzaileak kontutan hartzen duzue, pentsatzen norbaitengan edo profil batengan pentsatzen duzue? Ez nuke esango. Puntualki, igual, gauza konkretu bat idaztera noanean, igual honek mina ingo dio, ez daki zeini, ez da? O, ez daki nortzuri. Edo, hau ez dut idatziko, ez den nahi nire alabek irakurtzea. Hori bai, ezin dut distantzia hartu. Momentu batzutan. Baina, bestela, ez dut. Nik, nire liburu intimoena igual da Berria jaio ginen. Eta hor, buruan neukan, jende askok egin dugula bide bat hizkuntzarekin, irabazi egin behar izan dugu euskera, irabazi egin behar izan dugu leku bat Euskal Herrian ere bai, familia askok, milaka familik Euskal Herrian, eta jende horrengan pentsatu nun, edo Riomundo idaztean pentsatu nun euskeraz kontatu behar nuela Mantxurriano, Belarrimotz, Koreano, Maketo, Ezurbeltz, trenak ekarritako, edo nahi esun bezala esate zaien familioietako baten historia, ez da? Euskaldunek jakin zezaten, Mantxurriano, Koreano familioien atzean nire ze historia dauden, ez da? Orduan bai buruan neukan, hau kontatu behar dut Euskaldunentzat, ez da? Nahi dut jakitea, eta nahi dut irakurri ezatela euskeraz, ez da? Eta baina estiloari dagokionez edo lako gauzak ez. Hor, ateratze zaidan bezala egiten dut. Ez normalean ez daukat perfil konkreturik. Badaude gai batzuk nire inguruan polemika sortu dutenak, eta gai batzuen inguruan saiatzen naiz igual eguneroko horretan ez idazten, esaten ez du merezi. Konturatzen zarelako hurbil daukazulako, mina eragin dezakela edo. Baina gero badaude gauza batzuk egia da, ez? Esaten dut honetaz idatzi behar da, edo memoria historikoa, Gernika, ez dakizar. Zautu honetaz idatzi behar da, eta askotan gure aitona monak eta askotan aipatzen ditut, ez? Batzuentzat rollo bat da, eta txapa handi bat segurunetik, baina niretzat importantea da, ez? Gauza batzuei buruz idatzi behar da, eta iruditzen zaigu asko idatzi dela, eta hala ere gutxi idatzi da gauza batzuei buruz, eta horretan batzutan bai pentsatzen dut, ez? Badagoela jende asko, badaudela periferia asko erdian egotea merezi dutenak, eta nire zilegitasun txikitik hoiei buruz idatzi behar dela, ez? Hori bai, badaude gai batzuko lan txip horrekin edo alarma horrekin idazten ditudanak, bai. Horri zuriaren aurrean zaudetenean nola sentitzen zaren? Berdin, bersolaritza ekitaldi batean zaudetenean? Antzera? Bueno, biak dira sortzearen aurreko ataria, ez da, momentua, baina bitan sentitu dezakegu bertigoa baitare, noski. Liburu bat idazteko konpromiso hartu badezu, badakizu, igual urte bete daukazu, baina badakizu derrigorra egin behar dezula, ez da? Eta horrere, derrigorra egin behar dut, ondo egin behar dut, eta bertigoa da.
baina bertsolaritzarena beste adrenalina bada. Niri askoz gehiago gustatzen zait. Momentuko feelinga, momentuko erantzuna jasotzea, momentuan kantatzea, momentuan sortzea, niri gehien gustatzen zaidan formatoa da, sorkuntzan, nahiago dut idaztea baino, nahiago dut, ez dakit, edozein formato baino, margotzea, dokumentalak egin ditut, baina ni nahiago dut momentuan sortzearen filino, intensidade hori sentitu, eta batzutan sentitzea baita ere nola nik zaldia eraman beharrean zaldiak ni eramaten hauen. Batzutan kontrola galtzen dut. Batzutan ez dakigu nola egiten ditugun, zenbait bertso, zenbait esaldi. Nola atera zain nahi hau? Gero igual ez zela gai hortara iristeko, ze ez da kontzientzitik egina. Sortu iten da, eta edo onintzari askotan gertatu zaio, eta niri ere gertatu ze batzutan, emozioa gainezka egiten dizu. Ezin duzu kontrolatu. Hainbeste aizera sentitzen esaten aizerana, edo badakizu ze esatera zoazen, daia kongo jasartzen zaizu, eta hori da momentuan bakarrik gertatzen da hori. Hori da emozio bat eta intensidade bat eta sentimentu bat ezin desuna lortu idaztean, nire ustez, ni behintzatez, edo beste formato batean, ez da. Hori da jendearen aurrean sortzearen engantxe hori, ez da. Orintza? Oso biluzik zaude, zure maskara guztiekin, baina oso biluzik zaude jendearen aurrean bertzotan, hori edo zer barrek hasi zaitezke, negarrez hasi zaitezke, haserretu egin zaitezke ondokoak esan dizunarekin, eta hori dena horrari da gertatzen momentu horretan, ez? Hori emozio horiek inkonparableak dira idazte prozesuarekin, baina bertigoa sari garela, esango nuke bertigoa momentu desberdinetan sortzen zaidala niri behintzat, eta, ez dut uste, rara abiz bat izango nahi zenik, bertzotan agian bertigoa daukazu saio hasi baino lehen, agertokira igo baino lehen, txapelketa baten finalaren bezperan iruditzen zaizu ez dakizula errimatzen ere, eta han zaudenean lortzen duzu egoera mental hori eta ateratzen da dena, ez? Baina bertigoa daukazu hasi baino lehen, ez dakizulako zer gertatuko den, ze gai jarriko dizuten, zure ondokoak zer esango duen, kontestu horretan daude hainbat gauza, zure eskuetan ez daudenak, eta zure sortze prozesuan eragingo dutenak. Orduan, badago bertigo hori hasieran. Gero, amaitzen duzunean, feedbacka hainbat batekoa da, ez? Badakizu jendeari gustatu zaionez, zu lasai gelditu zaren edo ez, eta hor lasai gelditzen zara, edo lasai edo, ustu zara, niri idazterakoan esango nuke dela alderantziz, lasai hasten naiz, horri zuria daukat, bakarrik nago nire etxean, idazten ari naiz, entzun dudan gauza bat, pentsatzen dudan gauza bat, sentitzen dudana esango nukeena, kolaz hori egiten ari naiz, eta bapatean amaitzen dut, eta orain da argitaratuko den momentua, ez? Eta hor, igual, amaitzen dudanean, benetan hori izan da, nik idatzi nahi nuena, idatzita dago, errepasatuta dago, zuzenduta dago, eta bertigoa hor, alderantziz da, ez? Bertigoa hor sortzen zaio esaten duzu, ostras, eta orain hau, publikatuko da, zer gertatuko da honekin, ez? Orduan, bertigo desberdinak. Definitibotasun horrek bertigoa ematen du, ez da? Bai, ematen du, eta gainera... Ni aita izan aurretik, ez da, ostra, honek ez daukatzera bueltarik, ez da esaten dezuna, hori ja, hola da, ez da, inoiz ez zenun egin bizitzan atzera bueltarik gabeko zerbait, de repente, eta imprentara joan behar denean liburua, biharko azken eguna, zuzenketaren badein nahi badezu ja, bihar goizeko 10:00 esan, eske denak enduko nuke. Eske, zalantza dauzkat. Neri pilo aguzate zait irakurtzea liburuak sorkuntzari buruzkoak. Ze, igual, Espartako pelikularen liburua, ez da Kirk Douglasek idatzia. Nola izan zen prozesua, nola despeditu zuten Anthony Mann
zuzendaria, 26 urteko zuzendaria kontratatu zuten rodajaren erdian, Stanley Kubrick, pentsa, 26 urtekin, 8.000 estrago eszenak rodatzen, tipo bat, 26 urtekin. Guionista anonimatotik idazten, komunista zela akusatua zelako, kartzelatik idazten, eta esaten, ostre, nola sortzen du jendeak, ezta? Nola dia beraien prozesuak, ezta? Edo, gioia idatzi genuen 11 egunetan. Ostra, ez nahi zain raroa. Badago jendeak gidoi bat idazten duna 11 egunetan, eta igual 12 Oscar. Ezta? Piloa gustatzen zait ikustea bestek nola sortzen duten. Ze hor, ispiluan ikusten den nere burua, eta ez nahi zain bakarri sentitzen. Bueno, gure denbora amaitu eginda eta aurki emango dizkizuet 10 minutu dauzkazuten galderak eta streaming bidez baitare dauden galderak jasotzeko, baina azken galdera bat egin nahi dizuet labur erantzuteko mesedez. Zein da bertsolaritzaren eragina euskal literaturan zuen iritziz? Labur erantzuteko ez egin nolako galdera. Nik labur erantzuteko esango nuke bertsolaritza hain vigente eta hain indarrean egoteak ematen diola euskal literaturari ahoskotasuna beti presente egoteko aukera. Ez idazten dagoen edonork daki ahosko literatura hor dagoela eta ahoz transmititzeko gauzek badauzkatela zenbait elementu fresko eta erabilgarri idatzizkoan ere. Eta bertsolaritza dagoen moduan egoteak ez bakarrik idazten dugun bertsolarioi, nik uste dut beste guztiei ere ematen dizkiela ahoskotasunaren pista batzuk esango nuke. Nik uste dut batetik literatura adierazpide bat, ahosko literatura, herritarrengandik oso hurbil jartzen duela, herri txikietara eramaten dugu literatura, jatetxe txikietara, festa giroetara, Nafarroako nizerakit, Basaburuako etxalekura, 120 persona bizi dira, eta bere literatur saioa daukate herriko festetan, bertsolaritza, ezta? Eta horrela, eta oso prezio merkean, ezta, baita ere, zu dauzkazu Messi eta Mbappé, zure auzoan zuretzat 4 ordu kantatzen, ezta? Eta orduan oso demokratikoa iruditzen zait, zentzu hortan, eta gero, naizta bertsolari ez izan, bertso eskolak iruditzen zaizkit direla euskararen arrobi nagusiena ez bada, nagusienetakoa. Euskal Herrian dauden bertso eskola guzti horietatik ateratzen dira euskaran, komunikazioan, trebatzen diren umeak, nerabeak eta gazteak. Argumentatzen trebatzen direnak, diskurso bat eraikitzen trebatzen direnak, jendearen aurrean espresatzen trebatzen direnak, memoria lantzen dutenak, hitzarekin puzleak egiten dituztenak, txiki-txikitatik. Eta hortik ateratzen dira aurkezleak, lokutoreak, abeslariak, kazetariak, idazleak. Eta uste dut, oro har, literaturari asko ematen diola arrobi horrek. Orain zuen txanda da. Onintza eta Joni nahi baduzue galderaren bat egin. Bai, egia esan da, ja oso unkigarria esan erostean esaten zizkidaten gauzak. Nire aita Granadakoa da, nire ama Galiziakoa da, denek esaten zidaten. Gehienak ziren olako personak. Eta geroztik, ja ez dakit, zenbat urte diran, 14, 15, 15, ez dakit, egia esan. Baina
oraindik saldu egiten da. 13 edo 14 edizio daramatza, 15.000 liburu edo, eta oraindik etorri egite zait. Eskerrona edo, identifikazio hori ez da, literatura aldetik nik ez dakit nolako liburua den. Alegintxo bat badauka. Baina nik uste dut bere edukiak egiten duela berezi. Eta oso eskerroneko lana izan da bai niretzat. Idatzi nuen behin, ezta? Behin egiten duzu. Eta urteetan, bueltan etortze zaizkizu gauzak. Behin egindako horri esker. Kantuekin berdina gertatzen da. Behin egin duzu, eta gero bueltan etortze zaizkizu urteetan reakzioak eta gauzak. Eman zidan konfiantza bai, eman zidan bai, ausartu nintzan egitera eta ondo atera zen. Eta geroztik puntualki egiten dut. Onintzak esan duen bezala, nik ere ez daukat nire burua idazletzat. Egia esan da, ez daukat idazle baten ofizioa idazterakoan, ez daukat. Baina tarteka hori da behar dudan formatoa, zenbait gauza adierazteko behar dut. Idatzi nuen bidai liburu bat ere, Apaizako Beto espedizioarena, kronika, bidaiak, olako beste genero bat. Eta, orain kantuak eta hola. Tarteka behar dut, baina, Bai, atzaldeon, benetan plazarra hiruroi entzutia, gozatzegina izan da. Asko gustau jaio zela esaldu duzun, hori ez, Durangoko azokan sentitu zenuen bertigo hori. Eta niri, benetan ikaragarria pentsatzen jat, jende aurrean, milaka jende entzulen aurrean sentitu behar duzuena. Sentitu behar duzuen bertigori eta galdetu nahi notzuen bai bixoi, bertigori lagungarri, pizgarri dan sortzerak orduan, batzutan pentsatzen dut paralizantia izango dela, eta nola itzen jatzu aurre horri, zela berto zaio importantiak, finalak, egun horietan, goiz horretan zer nolako prestak eta itzen duzue. Eskerrik asko hiruroi, Eskerrik asko zuri. Ez dago formula magikorik, nik esango nuke, holan txapelketa bakoitzean, gauza desberdinak egin ditugula, ez? Atera zaidana eta batzutan funtzionatu du, eta beste batzutan ez. Ni gogoratzen nahi umea ginenean, edo, bertzutan hasi ginenean, erabea ginenean, Jon Lopategik esaten zigula beti, ez? Urduritasuna importantea da. Lasaiegi egotea ez aizue komeni, ze zuen burua mugara eraman behar duzue, aldiro eta tentzio horretan egon behar duzue. Lortu behar duzuena da, urduritasun horrek zuek ez gainditzea. Zuek beti egon behar zarete horren gainetik. Klaro, hori holan berak esaten zigun eta oso gauza erreza ematen zuen, baina batzutan ez da hain erreza ez. Egia da, bertzotan, normalean beti daukazu kezka txiki bat, hasi baino lehen, ez dakizulako zer gertatuko den ere, gauzak nola etorriko diren, baina hasten zarenan eta funtzionatu ala saioa ondo badoa, hori gainditzen da, eta gero eta egoeraren templea, eta gero eta hobeto irakurri dezakezu egoera, ez? Importantea da irakurtzea nun zauden, soziologikoki ze jende dagoen, ze gaiari zaizkizun jartzen, adi egotea gertatzen ari den guztiari, eta ez bakarrik zu sortzen ari zaren horri. Eta gero egia da, milaka jende aurrean dituzunean, eske sentsazioak inkonparableak dira onak eta txarrak. Kaka egiten duzunean, edo poto bat egiten duzunean, bizkaiko finalean, lurra irekitzeko daukasun desioa terriblemente handia da, baina ondo ateratzen zaizunean eta ikusten duzunean feedbacka ona dela eta jendeari zaizula txaloka edo barrekazuk esan duzun gauza batekin, horrek ematen dizun satisfazioa da, hori ere magnifikatu egiten du dena txapelketak, ez? Baina nik esango nuke urduritasun txiki hori ez dela gainditzen erabat, bertigo apur bat beti uki behar dela, eta horrek askotan laguntzen duela zure burua
estutzen, ez? Aldiro eraman behar duzu zure burua mugara, bertso afari batean mundu guztia dago, jijijojo, bigarren jintonikean, eta zu ari zara urrengo herriman pentsatzen, eta urrengoan, eta erantzun behar diozu ondokoari, eta gainera saiatzen zara atzo kantatu zenuen berdina ez kantatzen, eta orduan zuk etengabe zure burua mugara eramaten ari zara, ez? Gero eta gehiago eskatzen zure buruari, orduan tentzio apur bat importantea da, gero. Hau ja hori da, baina ni gogoratzen naiz txapelketetan eta hasi nintzenean, zeuden ni baino pixkat zorragoak ziren batzuk, gehienak gizonak normalean, beti etortzen zirenak ondolo eginda, lasai, bezperan juerga eginda, eta ni joaten nintzen txapelketara eta pentsatzen nuen, honek daukate sortea. Baina 42 urte ditut eta ondorioa da gezurra esaten zutela. Ez dagoela bertso saio importante baten aurrean daukasun ardura zure buruarekiko eta egiten ari zarenarekiko, hori erabat lasai zure etxeko sofan bazeunde bezala ezin da afrontatu. Neri ez din mesede egiten. Nik uste paralizatu egiten nahuela tensio horrek. Blokeatu egiten nau, batzutan bularra estutzen dit ere bai, ezin dut txistua ondo irentzi, ezin dut arnasa ondo hartu, gestionatu, kantatzean ere, eta ez din mesederik egiten. Inoiz ez dut sentitu nire honena eman dedanik txapelketa batean, inoiz ez. Puntualki bai, egin ditu saio batzu benetan gustora gelditu naizena, 3 bertso, 4, baina ez dut inoiz sentitu nire maila honena lortu dudanik txapelketa batean. Egon naiz, Euskal Herriko finaletan, 4 finaletan, behin 3 egin nun, nahiko egun ona eukin nun, 4 ere egin nun beste behin, baina ez nuen disfrutatu. Nik beste askotan disfrutatzen dedan bezala. Jaialdi batean, o afari batean bezala, inoiz ez txapelketan. Ez naiz bat ere bertsolari estratega. Badira batzuk kontrola handia dutenak. Zer egin behar den, nola egin behar den, automatizatzen dituzte formula batzuk, bertsoak egiteko formulak, baina nik egiten dut ateratzen zaidana. Beti. Eta oso espuesto nago sentsazioetara. Ez naiz gai, hortik distantzia hartzeko. Ez naiz gai eta ateratzen zaidana egiten dut. Eta orduan, batzutan blokeatu egiten naiz, eta normalean sufritu egiten dut txapelketa batean. Akupuntura egin dut. Nik ez dut personalki kandela bat jarri, Elizan, baina beste bate jartzen badu, pozik hartzen dut. Bai, azkenean, nik esango nuke zuk idazten duzunean, idazten zarenean pentsatzen hau, hobeto idatzi behar dutez. Nik esan dezaket hau hobeto, eta azten zara zure buruan, denbora daukazu, zure buruan ideien bila, azpimarratuta daukasun liburu baten bilatzen duzu hitz bat, telefonoan daukasun norbaiti entzun zenion ezaera zar bat, dituzu elementu asko eta zuazten zera horien bila. Bertzotan ari zarenean eta holan bertzo saio desberdin bat, garrantzitsu bat, esango dugu denak dira garrantzitsuak, baina ulertzeko hor zaudenean, zure burua ja badago muga horretan, eta ez ditu elementu guzti horiek, eta zuk eraman duzu horra, eta egin behar duzu normalean baino hobeto, eta esan behar duzu hori hobeto, baina daukasuna. Jonek esan duen moduan, momentuan egiteko gai zarena, ez orduan, daukazu zure burua erabat muga horretan. Eta denbora daukasunean, zuk eraman dezakezu zure burua horra, edo ez. Baina bertzotan hor daukazu etengabe. Beste galderarik? Ez dakit streaming. Bueno, Jon, urrengo txapelketarako kandelatxoan ere kontu. Baina, zure liburua ez dute egokera irakurtzeko, onintzarena bai,
eta oso ausarta pentsatu jat, eta nahi notzu duen galdetu horintza, zer nolako feedbacka jaso duzun, ez daki joni bezala zure baserrira jendia txaloka joan jatzun, baina zer nolako feedbacka jaso duzu liburu guztiz gomendagarri horrengatik. Jo, eskertzen dizut. Asko eskertzen dizut, pentsatzen duzuna baino, hemen demostratu dezakedana baino gehiago. Bueno, ez diot nire baserriko atia inori ukatuko, baina nahiago dut jendeak ez jakitean unbitzi naizen bada espadan. Jaso dudan feedbacka izan da hori, ausarta hitza entzun dut 3-4 aldiz, eta gero bai esan didate identifikatuta sentidu direla liburuan azaltzen diren sentimenduekin, sentsazioekin baino gehiago. Azaltzen dudanean nola sentitu nahi zen ni, azaltzen ditut gauza desberdinak, spoilerrik ez dut egingo, baina edo bertsolaritza, edo lana, edo dirua, edo baina azaltzen dudanean nola sentitu nahi zen ni zenbait arauen aurrean, edo zenbait egoeren aurrean, jende batek esan dit, horrela sentitu direla beraiek ere. Eta hori niretzat, lore handi bat da, ze azkenean, zuk idazten duzunean, eta bertzotan ere bai, baina idazten duzunean, edo nik idazten dudanean behintzat, nahi dut nik buruan daukadana, nik sentitzen dudana paperean jarri. Eta askotan, zaila da horretarako hitz egokiak aurkitzea. Zesta berdina zerre egotea, pixkata zerre moskeatuta, flipatuta, badaude hitz asko ahoz erabili ditzakegunak, eta batzutan idazten duzunean, hizkuntzari beste gauza batzuk zor dizkiozu orduan, beti ez da erreza azaltzea zelan sentitu zaren, eta badirudienez hori asmatu dudala, hori ondo esplikatu dudala, eta gero, gauzak hainbeste polarizatu diren garai honetan, ematen du niretzat hain normalak diren gauzak nik sentitu ditudalako, jendeak eskertu egin dituela, orduan, esan didazuen okin oso eskertuta sentitu naiz. Nire asmoa ez da izan liburu ausart bat idaztea, benetan egin dudala gauza gehiago sentituta pentsatzen ditut liburuan agertzen direnak baina hor agertzen den guztia berriro ere horrela esplikatuko nuke, hori da, nik bizi izan dudana 2 urtetan, nahiko nuke ausarta ez izatea, horrek esan nahiko luke gauza asko esateko errez daukagula edozein lekutan eta edozein esparrutan. Badirudi ez dela horrela momentuz, orduan ikusiko dugu hemendik aurrera. Besterik. Streamingez egongo da galderaren bat? Ez. 7 minutu pasatu ditugu, zan edete 67 minutu dara matzagu hizketan, ez dakit zerbait nahi duzuen galdetu, edo nik egin dezakedan oraindik galderatxo bat. Iruditzen bazaizue. Bueno, hemen galdera batzuk utzi ditut egin gabe eta hau egin nahi nizuen. Hain zuzen galdetzeko zein leku hartzen du feminismoak eta berdintasunak zuen sormen lanean. Honekin amaituko dugu, beraz alden laburren erantzuteko mesedez. Bueno, nerian ni saiatzen naiz naturaltasunez agertzen nire kontzepzioa, giza harremanena, gizarte honen aurreko nire begirada kritikoa uste transversala dela, niretzat ni oso gaztetxotatik sentitu naiz persona konprometitu bat eta aktivista, ez da? Nire obra oso aktivista da, ez dut ulertzen nire sorkuntza komponente hori gabe, eta uste dut azkenean inkorporatua dituzula neurri batean, ez da? Gu gaztetxoak ginenean feminismoa entzuten genuen, zegoela, ez da? Baina gero ziren herriko 2 emakume, 2 edo 3, ez da? Hor zirena feministak, baina ez ziren ez da gure ingurukoak ere, ez da? Eta, baina, bueno, justizia sozialaren alde baldin bazaude esaterako, balore transversal bada,
edozein ere mutan sentitzen duzuna o defenditzen duzuna, ezta? Eta noski, emakumeen egiturazko zapalketa edo eguneroko erailketaren aurrean, zu baldin badukazu justizia sozialaren zentzu bat esaterako, horren aurrean ere betidanik daukazu, ezta? Gero beste gauza bada, guk daukagun heziketagatik, daukagun kulturagatik, jaio geran gizartea eta deserie dakarzkigun hainbat akats ere baditugula, ezta? Baina ez naiz inoiz deseroso sentitu beraiekin kantatzen eta zorionez bertso eskolan esaterako neskekin kantatu ahal izan dut umetatik eta niretzat beti izan dira bat gehiago zentzu hortan, ezta? Ez eta alegin berezi bat egin behar izan, umorea lantzean beraiekiko edo harremana bertso afarian zehar, aurretik gero, ez naiz inoiz deseroso sentitu zentzu hortan. Baina, bueno, orain bai konturatzen naiz beraiek oso landuta daukate, bertsozale elkarteak ere alegin handia egin du azken urtetan, genero ikuspegian, gaiak nola planteatzen diren, rolak nola jartzen zaizkigun bertsolarioi, umorea nola lantzen den, eta orduan zentzu hortan privilegiatua gera, nahiko sendo eta aurreratuta doan tren batean gaudelako gu ere, gizonezkoak edo, beraien ondoan, ze oso asko lantzen da, egia esan da, bertsolaritzan. Bai, nik aitortu behar dut, eta ez dakite askotan esaten dut, baina feminismoa deskubritu espanu, gaur egun agian ez nuke bertzotan jarraituko, ez? Azkenean feminismoari esker dakigu, pertsonalki gertatu zaizkigun zapalkuntza txiki guztioiek, adibide txiki guztioiek, Uxu Alberdik kontrako estarretik liburuan hain ondo bildu zituen horiek, zaizkigula gertatu besteak baino txarragoak, itxusiagoak, lodiagoak edo txikiagoak garelako ez gertatu direlako, sistema patriarkalak bertzotan ere, edo plazan ere eragin bat izan duelako hori niretzat alde batetik kolpe handi bat izan zen, ulertzea bertzotan ere, matxismo existitzen dela, baina beste alde batetik alibio handi bat izan zen jakitea, ez dela pertsonalki niri gertatzen zaidan gauza bat. Emakumeen kontrako egiturazko zapalkuntza bat existitzen dela, eta bani naizela nireki den moduan beste bat gehiago. Nik idazten dudanean, kantatzen dudanean, pentsatzen dut edo pentsatu nahi dut feminismoa hor dagoela beti. Nire ideologiaren gauzak ikusteko moduaren parte bada. Esaten dudanean beti baserritarra naiz ideologiaz, baserrian jaio nintzen, eta badaukat mundua ikusteko modu bat, igual hirian ez dagoena, ez? Eta feminismoarekin ere, berdin hor dago, eta idazten dudan guztian edo egiten dudan guztian presente dago. Beste gauza bada, heteropatriarkatua sortzeko txiki batean sartzeko, oso hitz korapilatsua da, silaba asko ditu, orduan batzutan gauzak esaten ditugu beste modu batera, suabeago, esan gabe, iradoki bakarrik, idazten dudanean ere bai, ez, batzutan esaten dut, ez dakit, inkluso zuzenean idaztera iritsi naiz, matxista batzuk zarete, baina gero beste batzutan nahiago dut gauzak beste modu batera planteatu, ez. Baina feminismoa bera, hor dago beti, hori gabe ez nuke ulertuko nire sorkuntza prozesua batez ere, feminismoa deskubritu espanu egun baten, orain ez dakitun egongo nintzatekean, ez. Hemen utziko dugu, beraz, eskerrik asko etortzeagatik eta gurekin egoteagatik, eta zuei ere noski, bioi. Eskerrik asko.